Ikasleen izenean, agur jauna. Jaunak agur. Eta andereak. Agur, agur, andere askatasuna. Agur. Agur, Zuberoa, bazter guztietako xokorik ederrena. Guztioi. Agur zuri, agur hari, agur ikusle guztiei. Voltairek esan zuenez, Pirinioen alde bietan dantzan dabilen herria da euskalduna. Hankak arinak eta burua arinago, dantzan hobeki daki, arto jorran baino, arto jorran baino, ai oiei, arto jorran baino. Euskara eta musika loturik daude. Gogorki loturik daude. Hala gertatu da gure historian zehar. Gure historian zehar, zenbat malko eta ezbehar. Eta hala gertatzen da gaur. Gaur goizean jaiki naiz suerte onian, tarte bat topatu dut neure kafesnian, ez dakit zer daukagun bakea ala gerra. Zertan zabiltza? Zure diskurtsoa azpimarratzen, alegia euskaldunoi musika barru-barrutik ateratzen zaigula nahi gabe. Ez duzu azpimarratu behar. Zirkulando doktorea, umore xinik ez duzuela ikusten dut, eta umorea pedagogikoa da, baina segi, segi. Eskerrik asko. Eskerrik asko bada, bihotz bihotzetik. Barkatu, ez dut apropos egiten euskalduna naizenez. Ezin duzu zeure hiperaktibitatea kontrolatu? Jada ez naiz hiperaktiboa, medikatuta nago, gaindituta daukat. He, zein ez, ea egia den. Esaten ari nintzen bezala, euskalduna kantazalea da. Zertarako, alegratzeko triste dagoen guztia. Euskaldunarentzat berdin dira astea eta jaia. Lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Beti kantuan, kalean gora, kalean behera, kalean gora, kalean behera. Edozein tokitan, goiko mendian, itsasontzi baten aldapeko sagarraren adarraren puntan. Euskalduna beti dago prest ateratzeko plazara dantza, plazara dantzara plazara, edozein herriko jaietan. Zergatik, sentiberak akaso, azken finean gizaki hutsak gara. Non dago misterio honen erantzuna? Non dago? Zer larretan? Seminario honetan probatuko dugu gure tesia. Euskaldunok musika barru-barruan daramagu. Zergatik da euskalduna kantazalea? Zergatik, zergatik, zergatik? Zergatik. Hegazti baten hezurrez eginda dago. Hegazti baten hezurra? Putre baten kubitoa hain zuzen, ezin dugu imaginatu ze kanta joko zuen. Putre gaixoa, egorik gabe, ez zen gehiago putrea izango. Eta ni putrea nuen maite. Arkeologo askoren ustez, hau munduko tresnarik zaharrena da. Arkeologo askoren ustez, zenbat arkeologo hemen datu zientifikoak behar ditugu. Esate baterako, 9 de cada 10 arqueólogos recomiendan la flauta de Isturitz. Karbono 14 proba egin ostean, bere adina kalkulatu da, eta 30.000 urte bete berriak ditu. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, ta urte askotarako zorionak. Barkatu, zer? Hortaz, nor izan zen duela 30.000 urte lehen txistularia? Ander. Ander? Ze Ander? Andertal. Ez, gizona ez. Andertal? Seguro? Bai. Eta nola asmatuko ote zuen flauta hau? Mirakulu bat izan zen? Nahi gabe jo zuen? Hona hemen kondairak dioena. Zeru altuan zegoen jaunak egina zuen mundua. 6 egunetan izerdi patxez moldatu eta ondua. Zazpigarrenez deskantsatzia atera zuen kontua. Izadiaren igeltserua ez zen batere tontua. Hasieran paradisoa zegoen, eta paradisoa ona zen, eta han giza seme bat bizi zen. Bai, Andertal. Paradisoa isila zen, eta hori ona zen arimarentzat. A ze isiltasuna! Ze ona arimarentzat, zelako bakea, zelako lasaitasuna. Gizakumeak bakean bizi zen, eta ona zen, eta lasaitasuna ere ona zen. Eta han zoriontsu bizi ziren, eta orduan jainkoak txoria sortu zuen, eta txoria kantatzen zuen. Ze soinu polita! Jainkoak lege bat ezarri zion gizakiari. Gizakiari hitza eman diot, eta txoriari musika. Hezur mamitutako gizakia txoriaren moduan kantatzera inoiz ausartzen bada, paradisutik bidaliko dut. Okey jauna, anderea barkatu. Zoriontsu bizi ziren paradisuan, gizakuma hizketan eta txoria kantari, bakean. Zelako bakea! Baina, egun batez, gizakumeak sentimendu berri eta bortitz bat sentitu zuen inbidia! Nor kantatuko ote du soinu txori? Txoritxoak zatoz, txiruriruri, txirurirula. Eta orain zer? Halako batean, haitzulo sakonetik sugea irten zen eta zera esan zion. Hegoak ebaki txoriari eta musika zurea izango da. Ez dizu alde egingo. Euskaldunak hegoak ebaki zizkion eta hezurra atera. Eta orain zer, nola jotzen da hau? Eta sugeak misterioaren kondaira kontatu zuen.